Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 6 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Gotzone Sestorain izango dugu etxaldeko kidea dena. Hainbat eragilek Nafarroako elikadura burujabetzaren aldeko manifestua sinatu dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik Inigo Aranburu izango dugu, Nina filmaren aktoreetako bat dena. Eta filma honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin, hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1826ean, Mexikoko armadak El Alamo gotorleku estatubatuarra indarrez hartu zuen. 200 estatubatuar eta 600 mexikar hil ziren. Urte batzuk geroago, 1869an, Dimitri Mendeleibek taula periodikoaren lehen bertsioa aurkeztu zion Errusiako kimikako elkarteari. Egun berean, baina 1889an, Bayer konpainiak aspirina erregistratu zuen. Eta bukatzeko, 2004 urtean, Txinak jabetza pribatua onartu zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Atarrabiak Euskal Herriko armarria frontoitik ezabatu behar duela berretsi du auzitegi nagusiak. Nafarroko gobernuko lehendakariak azpimarratu duenez, Txantreako bero zentral berriak atmosferara gasen isurketa 80% murriztea ahalbidetuko du. Nafarroa da aurten ere bizi kalitate handiena duen komunitatea. Nekazaritza eta abeltzaintzak 5 milioi euroko diru laguntza emango du nekazaritzako aseguru polizak kontratatzeko. Nafarroko turismoak lan bidaia antolatu du Esloveniara, zikloturismoa eta jasangaritasuna ardatz hartuta. Nafarroko gobernuak eta ikus-entzunezko industriako ordezkaritza batek Robot Dreams babestuko du Oscar sarietarako bere hautagaitzan. Gora Fest 2023 jaialdiak 2000 ikusle baino gehiago izan ditu azken edizioa ospatu zen 50 herri baino gehiagotan. Iruñeko udalak emakumeen nazioarteko eguna ospatuko du martxoaren 6tik 28 bitartean eginen den herritarrei irekitako programazio baten bidez. Iruñeko adinekoen sareek udalarekin lankidetzan martxoak 8 ikusaraziko dute elkarrizketetan oinarritutako sare sozialetarako bideo sorta batekin. Adineko emakumeek badute zer esana izenburupean adineko emakumen zereginari balio eman nahi diote. Asteartero bezala Palestinaren aldeko manifestazio eginda Iruñan behin betiko suetena exigitzeko. Korrika besta eginen da larunbat honetan Baztanen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean alde batetik Nafarroako antzerki eskolan La Piel Produccionesen askatu armairuko gogoetak izeneko antzerkia egongo da arratsaldeko 7etan. Ricardo eta Vanessa leku bero eta bigun batean daude. Oso eroso sentitzen den jendez betetako leku hori. Inoiz ateratzeari uzten ez zaion leku hori. Eta zergatik ez gara irteten?
Kanpoan txoriak aske ibiltzen omen dira egan, eta ez da beharrezkoa errealitate zati txiki batekin konformatzea. Askatasun sexualari eta identitateari buruzko sortutako lana. Noizbait bere izatean giltzapetuta egon diren, dauden edo egongo diren pertsona guztiengatik gizartearen onarpena bilatuz eta egunero sufritu zuten guztien alde borrokatuz, hala nola Federico García Lorca bezala. Sarrera 5 euroren truke izanen da eta bonoa nahi izanez gero 12 eurotan. Bestetik, Berria FM-ren zuzeneko saio berezia egongo da Iruñeko Katakrak liburutegian. Emakumeen nazioarteko egunaren, martxoaren 8-aren kontura saio berezia egingo dute zuzenean Ane Eslabak eta Usue Reik, publikoaren aurrean. Uzuri Kastelo eta Ainoa Olaso izanen dituzte gonbidatu. Arratsaldeko 7etan da hitzordua eta aldez aurretik izena eman behar da. Ostegunean, Esnearen kolorekoa izeneko antzerkia egongo da Gaiarre antzokian. Nell Leeson britainiarraren eleberri hunkigarrian oinarritutako antzezlana irakurtzen eta idazten ikastea amesten duen neska gazte baten historiari buruzkoa. Mary 15 urteko neska gaztea da, familiarekin bizi dena. 1830ko Inglaterra landatarreko etxalde batean. Ilea esnearen kolorekoa du, eta hanka batean akats fisikoa zuela jaio zen, baina familiaren kondenatik ihes egitea lortuko du, neska melana egitera bidaltzen dutenean. Fernando Bernues zuzendariaren lana da. Joseba Apaolaza, Miren Arrieta, Mireia Gabilondo, Aitziber Garmendia, Jon Olivares eta Jose Ramon Soroiz antzezle lanetan. Arratsaldeko 8etan Gaiarren 7 euroren truke. Larunbatean, Jof Isa 440 eta Mirua taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. Jof Isa 440 eta Mirua taldeek kontzertua eginen dute Totemeko oholtzan. Jofek Amorrua bere azken diskoaren biran dator Atarrabiara, eta Mirua hirukote Tolosarra izango du kontzertuan bidelagun. Igandean, Izaroren kontzertua egongo da Iruñako Baluarte antzokian. Izaro artistak 0 de enero bere azken lana aurkeztuko du Baluarte antzokian. Disko kontzeptuala zirraragarria eta betea. Barne bidai bat kontatzen duena. Pop, folk, musika elektroniko eta sustraiko musika kontrastez betetako mihiseetan. Bertan, Izarok bere alderdi argitsuena erakusten digu, baina baita basatiena ere. Arratsaldeko 7:30etan, sarrerak Baluarteren webgunean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, auzitegi nagusiak ezkutu bat ezabatzera behartu du Atarrabia, neutraltasun politikoaren aurka egiteagatik. Nafarroako historiaren simbolorik 7 probintziekin eta Euskal Herria terminoarekin ezin dela ikusi dio orain epaiak. Udalak proselitismoa sustatzeagatik jarritako errekurtso bat errefuxiatu du. Argazki nagusian, gazteak eta adinekoak Iruñeko autobus geltoki berriaren inguruan paseatzen ari dira atzo arratsaldean. Titularrean, Nafarroa 20 urte bizi kalitatearen podiumean. Errentan, ingurunean, osasunean, aisialdian eta hezkuntzan nabarmentzen da, baina lanean eta segurtasunean hobetu dezake. Erdiko berrian, Txantreako biomasa galdara berriak 2000 etxe bizitza berotzen ditu eta 4500 hartuko ditu. Hori koloreko berrietan alde batetik, Imanol Arregi xotako entrenatzaile ohia Japoniarako bidean dago. Beste alde batetik, Barja berriz gurutzatua hausten du eta ebakuntza gelatik pasatuko da. Jarraian, Arkuak 205 galeriekin eta Nafarroan presentzia txikiarekin ireki du. Azkenik, Abarzuza liburu dendak erreleboa bilatzen du Santo Domingon. Eskuineko berrietan, batetik, Mendabiako bizilaguna kolpeen ondorioz hil zen, ez sutearen ondorioz.
Bestetik, nekazarien erakundeek onartu dute 6 Fek gobernuaren aurrean hitza izatea. Jarraian, Nafarroak 12 milioi bideratuko ditu pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga gizarte funtsaren konturako proiektuetarako. Ondoren, Alde Zaharreko kiroldegia lehentasuna gobernu talde berriarentzat. Bukatzeko, Israelek eta Hamasek Gazan su-etena ezartzeko oinarrizko puntuak adostu dituzte. Diario de Navarraren titular nagusian, 30.000 pertsona urtean Nafarroako osasun mentaleko sarean. 10.000-tik gora lehen aldiz bertaratzen diren pazienteak dira. Argazki nagusian, eskiatzaile batek elur jausien ondorioz Belaguako mendatearen mozketa aprobetxatzen du. Titularrean, elurra bueltatzen da. Asteburuan, elurteak izango dira 600 eta 900 metro artean. Eskuineko berrietan, alde batetik, portuetako idazkari nagusia lehen kargugabetzea koldo auziagatik. Beste alde batetik, trafikoko epaiak Guardia Zibilaren funtzioei bakarrik eragiten die. Jarraian, Mendabiako bizilagunaren heriotzan, indarkeria egon ote zen ikertzen ari dira. Azkenik, Txantreako bero zentralak 2000 bizilaguni ematen die zerbitzua. Goiko berrietan, batetik, Nafarroa bizi kalitate nazional handiena duena da. Bestetik, Refena urtebete itxita eta etorkizunik gabe. Bukatzeko, eraldaketa digitala, erronka da Lizarrarentzat. Gara egunkariaren titular nagusian, Erkorekak hurrengoa esan du Gasteizen jipoitutako ertzainari buruz. Ondo infiltratuta zegoen. Segurtasuneko sailburua den Josu Erkorekak martxoaren 3an Gasteizen egindako manifestazioan infiltratuak egotea defendatu zuen atzo. Munduko polizia demokratiko guztietan bezala. Argazki nagusian, atzo jokaturiko Erreala eta PSG-ren arteko partidua. Titularrean, Errealari txapeldunen ligako izarra itzali zaio. Erdiko berrian, Lakuak onartu du udaltzaingoek armak erabiltzea. Lakuako gobernuak atzo onartu zuen EAEko udaltzainek su laburreko arma bat, munizioa, balen aurkako txalekoa, girgiluak eta borra eraman beharko dituztela, oinarrizko ekipamenduaren artean. Beheko berrietan, alde batetik, donostiarrak turisten kopuruagatik kezkatuta. 5 donostiarretik 4 Gipuzkoako hiriburuak jasotzen duen turista kopurua gehiegizkoa dela uste du. Bestetik, legegintzaldi goraberatsua amnistiaren zain. Inbestidura egin zenetik 3 hilabete baino gehiago igaro direnean, amnistia legearen Koldo Garziaren kasuaren inguruko izapideak Pedro Sánchezi legegintzaldiaren hasiera trebatzen ari zaizkio. Bukatzeko, negoziazioa geldirik Ramadanaren bezperan. Oinarrizko akordioa izan zen arren, desadostasunek Kairoko elkarrizketak geldiarazten dituzte, eta Israelek horietatik alde egin du. Hamasek azpimarratu du prozesua ez dela mugarik gabe irekita egongo, erasoa amaituko duen horizonterik gabe. Berriaren titular nagusian, pistolarekin egin beharko dituzte patruila lanak Araba, Bizkai eta Gipuzkoako udaltzain guztiek. Bide publikoko segurtasuneko polizia zerbitzuak eta segurtasun eta zaintza zerbitzuak pistolarekin egin beharko dira. Urtebetean egokituko dira 5.000 biztanletik gorako herriak eta 5 urtean gainerakoak. Argazki nagusian, Kylian Mbappé, PSG-ren lehen gola ospatzen, ondoan Amari Traore duela, atzo anoetan. Titularrean, agur Europako ametsari. PSG-k txapeldunen ligatik kanporatu du Erreala, 1-2 irabaziz, Mbappéren bikain baten lanari esker. Donostiarrek aukerarik ez dute izan, eta anoetak txalo artean agurtu du taldea. Eskuineko berrietan, alde batetik, kaleko istiluak EH Bilduren denda ostean antolatzen direla iradoki du Erkorekak. Beste alde batetik, Europako Batasunak debekatu egingo du
bortxazko lanarekin eginiko produktuak inportatzea. Jarraian, Europako batzordeak 1,5 bilioi euroko funts bat sortuko du industria militarra sustatzeko. Ondoren, elurra pizgarri. Denboraldi zaila izan dute orain arte Irati, Abodioko eta Larra Belagoako eski estazioetan, baina elur berantiarrak arnasa eman die Zaraitzuri eta Erronkarribarri. Azkenik, lagun batek esan dit izeneko diskoa osatu du Javier Muruzak, Iñaki Irazu poetaren hitzekin. Goiko berrian, Bilboko udalak aztergai du Bilbobus autobus zerbitzuaren kontratua etetea. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, presoak gizarteratzeko laguntza eskatu du Iruñeko espetxeko zuzendariak. Zigor luzegiak ezartzen direla eta hainbat presok 3. gradua jaso beharko luketela esan du. Eskuineko berrietan alde batetik Mikel Oteizaren hitzetan, gure eraikinetatik euskalduntasunarekin lotura duen guztia modu basatian ari dira ezabatzen. Tristeziaz hartu du Atarrabiako alkateak Nafarroko Justizia Epaitegi Nagusiaren epaia. Udalak Euskal Herriko armarria ezabatu beharko du herriko frontoiko hormatik. Bere garaian ikurrina kentzera behartu gintuzten bezala. Bestetik Maite Ziaren hitzetan, gaitasuna ezinbestekoa da behar bereziak dituzten aurrekin egoteko. Gutxi baloratua eta asistentziazkoa bailitzan hartzen dute gure lana. Esan du Maite Ziak hezkuntzako laguntza espezialistak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Gotzone Sestorainekin gaude, etxaldeko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi, osongi. Bueno, Nafarroan elikadura burujabetzaren aldeko manifestua sinatu duzu, ezta, hainbat eragilek. Eta zenbat zarete edo zeintzuk, nondik sortzen da mugimendu hau? Bueno, argitu behar dut elikadura burujabetzaren alde lanean ari diren eragile mordoa badela Nafarroan eta urtek ja badamazkigu lanen ari garenak horren alde. Manifestu honen beharra sortzen da duela 3 urte hainbat eragilek ikusi genuen beharra radiografia bat egiteko pixka bat adierazle batzuen ingurun Nafarroan zegoen errealitatea ezagutzeko, elikaduraren arloan eta elikadura burujabetzari dagokionez. Eta radiografia horretan ikusi genituen adierazlek erakutsi zigun argazkia etzen bat ere ez dakit pozgarria edo erakusten zigun zein urrutik geunden elikadura burujabetza horretatik. Honekin zer esan nahi dut? Bueno, Nafarroan badugu nekazaritza sektore indartsu bat, bai nekazaritzan eta bai abeltzaintzan, lur oso onak ditolako horretarako. Baina nekazaritza eta abeltzaintza hori nagusiki gaur egun, nagusiki esaten dute, eredu industrialean edo intensiboan iten da, eta dago bideratuta edo zuzenduta merkatu globaletara. Ez dago tokiko elikadura sistemara begira antolatuta. Hori izan da, hori argazki hori edo errealitate hori eman da poliki-poliki, garai batetan ez zen horrela, duela 40 urtetara joaten baldin baga. Gehien bat hemen egiten zen ekoizpena bertako komerzializaziora zuzendua zegoen, eta bertako azari naiz Nafarroa eta inguruko lurraldetara, baina azken urtetan edo hamarkadetan eman diren politiken ondorioz, bai nekazaritzakoak, bai elikadurakoak zein komertzialen ondorioz, hori dena aldatu eginda, ezta? Eta hor guk argazki hori eukitzerakoan, ikusirik nola aldatu egin den, eta zein inpaktuak izan du dituen sozialki ekarri duelako nekazari txiki pila bat desagertzea,
eta haundik gero eta etxalde haundigoak egotea, baina medioambientalki ere bai. Ingurumenean eredu hori sekulako inpaktoak izaten ari da. Lurrak erretzen ari da, batetik, baina bestetik, ura kutsatzen ari da. Nafarroan baditugu zona haundik kutsadura maila haundiekin, eta baita ere biodibertsitate galera importante bat ekarri do. Orduan, hor, radiografia hori indagero ikusten genuen, hori aldatzeko zerbait egin beharra zegoela, ezta? Eta hor abiatu genuen zenbait eragileren artean hausnarketa prozesu bat, eta ikusten genuen politikak aldatu egin behar zirela. Politikak, bai nekazaritzakoak, bai elikadurakoak. Ezin zela jarraitu orain arte bezala, eta hor hasi ginen lanketa bat egiten, eta lanketa horretatik atera zen manifestu hau. Hasieran ginen, ez ginen sinatu dutenak 140 eragile dira, baina lanketan ez dira 140 aritu, osea gutxiago izan gara, hor talde motore bat edo aritu da. Eta sinatu dutenen arten, badaude nekazari eragilek, batez ere eragile txikik, ez? Badaude baita ere ingurumenaren alde, lurraren defentsan lanean ari diren eragilek, elikadura burujabetzaren inguruan badabiltzen bestelako kolektiboak, adibidez Herrigora bat aipatuko nuke, edo landare bezalako konsumo kooperatiba, konsumo talde askok ere sinatu dute, gero lan munduko sindikatuak ere bai, hor importantenak igual irateke LAB eta ELA, baina beste batzuk ere badaude, eta gero zenbait udalek eta kontsejuk ere sinatu dute. Eta manifestu honen helburua, beraz, Nafarroari gai honekiko politikak eskatzea izango litzateke? Bai, hor eskatzen duna da, orain arte egindako politikak erabat aldatu behar direla norabidez. Orain arteko politikak sustatu dute elikadura, ez dakit, global hori elikatu dute, osea, elikadura globalizatu hori, eta guk honekin eskatzen duguna da, egin behar direla politikak elikadurakoak, elikadura buru jabetza indartzen lagunduko dutenak, tokiko elikadura sistemak eraikitzen indarra jarriko dutenak, eta aldi berean eredu aldaketa bat sustatuko dutenak. Eredu aldaketa horrek izan behar du, transizio bat egin behar da nekazaritza iraunkor batetara. Eta nekazaritza iraunkorra esaten dugunean, esan nahi dugu ingurumena errespetatu behar duela, eta ingurumena errespetatzeaz gainera, herritarrei elikagai osasuntsuak eskaini behar dizkioa, eta landa eremuan sortu behar du lanpostuak, nekazari gehiago behar ditugu, nekazari askoz gehiago behar ditugu, eredu honetan ariko direnak. Eta esan duzu, 3 urte hasi zinetela ikerketa hauekin, baina aurretikoa gauza da edo momentu horretatik aurrera hasi zineten lanean honen inguruan? Ez, lehenagotik ari ginen. Lehenagotik hainbat eragile, ONG-en laguntzarekin, mugarik gabe, ez dakit ezagun izanen zaizun, mugarik gabe, mundu bat, IPES, horrelako eragileekin, bai etxalde, arrea, elkarte agroekologikoa, eta beste hainbat eragileren arten, egin genituen, hainbat foro antolatu genituen, lurraren defentsan inguruan dabiltzan mugimenduekin, baita ere feminismoa eta lurraldea eta elikadura buru jabetza foroa ere antolatu genuen beste momentu baten. Orduan, hau izan da nolabait ere zenbait urtetan egindako lanaren beste ondorengo urrats bat gehiago. Eta, manifestuari bueltatuta, zein da honen edukia edo? Bai, zuk esan duzu, lehen aipatu duzu hainbat proposamen jasotzen ditu,
guztira 64 bat edo horrela, eta sailkatuta daude 6 arlo nagusitan. Nik komentatuko dizkitzut, garrantzitsunak iruditzen zaizkitenak, eta igual lehentasun gehiena dutenak momentu honetan. Batetik dago, aipatu du transizioa egin beharra, ez? Eredu oso intensifikatua daukagu, eta hor ikusten dugu abeltzaintza industrial oso edatua dago, moratoria bat jarri behartzaiela eredu horreri. Ezin dela onartu baimen eskaera bakar bat gehiago eredu horretan, horrekin gelditu egin behar dela, baina horrekin batera eskatzen duguna da desintensifikazio prozesu bat abiatzea, eta planteatzen duguna da 2030 begira, eredu horretan ari diren esplotazioetako animalien kopurua 150 jaistea. Hori da planteatzen duguna. Planteatzen dugu baita ere 2019an Nafar gobernuak onartu zuen dekretu bat, pixka bat abeltzaintza antolatzeko edo birrantolatzeko, eta hor jarri zituen muga batzuk ekoizpenei, etxaldeko, guri onartezinak iruditzen zaizkigu, zeren de facto egiten dutena da abeltzaintza industriala sustatu, eta hor proposatzen duguna da tope nagusi bat, etxaldeko 270 UGM-koa izateko. UGM-ek dira, 270 behi izango lirateke. Esnetako behietan esate baterako. Eta beste azpisektorei zabaldu ezkero, horrei egokituta, topea hori izatea. Eta nekazaritza arloan, bat egiten dugu Europan sustatu nahi den baserritik maira estrategiarekin, hor helburu batzuk finkatzen ziren, helburuak ziren 2030erako plagiziden, pestiziden eta antibiotikoen erabilera 150 jaistea, ongarri kimikoak 125 jaistea, eta lur azalera ekologikoa 125 igotzea. Orduan hor eskatzen dugu, helburu horiekin jarraitzea eta mekanismoak jartzea Nafarro mailan, planifikazio bat eginez, helburu horiek lortzeko. Orain Europan badirudi atzera pausoak daudela, azken mobilizazioen ondorioz, baino guk jarraitzen dugu pentsatzen helburu horiei eutsi egin behar zaiela eta bitartekoak jarri behar direla helburu horiek lortzeko. Hau esan da, argitu nahi du baita ere, transizioa zitzeiten dugunen, argi dugula ezin dela transizio hori nekazarien bizkar egin. Jarri behar direla mekanismoak hori erreala izateko, lagundua izan behar duela, hori akonpainatua eta babestua ekonomikoki. Hor aldaketak eskatzen ditu, beraz lagundua, diru laguntzak izan behar ditu. Baina horretaz aparte, dago baita ere eta kexatako bat izan da burokraziarena. Burokrazia, ezin du karga bat bihurtu nekazariarentzat. Hori simplifikatu egin behar da, gauzak erreztu egin behar zaizkio jenderi. Helburuak mantendu, baina bidea erreztu. Hori da guk defendituko ginukena. Hori da lehentasunezko puntu bat. Eta bada beste puntu bat, gehituz, aspalditik ari gara eskatzen normatiba higieniko sanitario bat nekazari txikiei egokitua. Honek ez esan nahi du, etxaldean edo bere baserrian eraldatu nahi duen nekazari edo abeltzain txiki batek, txiki bati ezin zaiola eskatu industria handi bati eskatzen zaizkion bete behar eta eskakizun berak. Hori egokitzapen bat egon behar du. Zeren gaur egun, gaztate txiki bat egin nahi baldin baduzu edo obradore txiki bat, eskatzen dizkitzutenak izugarriak dira. Eta horrek jende asko atzera botatzen du. Orduan hor erreztasunak eman behar direla, hau aspaldiko aldarrikapena da. Eta gero badago beste bat, erreleboari dagokionez, hori da gai bat baita ere aldarrikapen guztietan azaltzen dana, uste dugu erreleboa erreztu egin behar dela. Gaur egun, nekazari bat, o pertsona gazte bat, berdintzain neska edo mutila, sektore honetan hasteko, jartzen zaizkion minimoak izugarriak dira.
Osea, nahi baldin badu binipin diru laguntzak lortu, ze honetarako badago presupuesto bat eta partidak daude. Eta hor eskatzen duguna da, egokitu egin behar dela hori, eta nekazari txikiagoak ere, modulatu nola baitere, eskatu beharren, diru guzti hori jasotzeko agian beharko dira neurri batzuk bete, baina aukera eman beharko litzaieke txikiagoan lanean hasi nahi duenei ere, laguntzak izateko. Igual diru gutxiago, baina eukitzeko baita ere beraiek babes hori. Eta gero, biabilidadea frogatzeko eskatzen diren 2 urte horiek gutxienez 5 urtetara luzatzea. Ze 2 urtetan, zerotik hasi behar baldin badu pertsona batek oso zaila du biabilidade hori demostratzea. Dira nolabait ere puntu batzuk. Eta gero, konsumo arlora ere, hor eskatzen dugun beste puntu bat importantea da zirkuitu laburrak indartzea, komerzializazio zirkuito laburrak. Merkatuak sustatuz, konsumo kooperatibak sortuz, kanpainak eginez jendek zuzeneko konsumo hori egin dezan, jantoki publikoetan ere gure elikagaiak sartuz, pixka bat dira egiten ditugun aldarrikapen netako batzuk. Ulertzen dut proposamen hauek, ez dakit Nafarroako gobernura egiten dituzuen eskakizunak direla? Bai, gehien bat bai. Proposamenen artean, hor aipatu dizkitzuten lehenbizikoak, horietenak Nafarroko gobernuari dagozkionak dira, berak daukalako eskumena horiek lantzeko. Uste dugu egiten duena baino askoz ere gehiago egin dezakela. Eta gero badira beste proposamen batzuk tokiko udalei eta herritako udalei eta baita ere bideratutakoak, ezta? Uste dugulako tokiko elikadura sistemak antolatzen eta eraikitzen beraiek zeregin importante bat dutela. Eta zentzu horretan egiten dugun proposamen bata eskualde mailako elikadura mailak eta sortzeak. Gai hau, elikaduraren gaia ez delako nekazarien gaia bakarrik, baizik eta herritar guztion gaia da, elikaduraz ari gara, guztio jaten dugu egunero. Eta nahi baldin badugu tokiko elikadura bat eduki, hor alde askotako lanak egin beharrak daude. Eta hor udalak eta eskualde mailako mankomunitatek eta horrela iruditzen zaigu bete dezaketela paper importante bat. Adibide bat jarriko dizut. Sakanan, jarri dute martxan duela gutxi, sakana garatzen mankomunitateak sustatuta, Txarriarana zen, hiltegi bat berritu dute, eta hiltegiarekin batera egin dute despieze zentro bat, edo despieze gela bat. Eta despieze gela hori zuzenduta dago, zonaldeko abeltzainei, eta baita ere arategi eta horrelako eta kooperatiba sortu dute, udala, abeltzainak eta hainbat arakinen arten hori martxan jartzeko. Hori sustatu duena izan da sakana garatzen agentzia, garapen agentzia, ezta? Bera arduratu da hori dinamizatzez, proiektuak garatzez, dirua lortzez, finantziazio handia eskatzen duelako honek, eta hori dena, eta horrek lagunduko du, zirkuito labur hori indartzen sakara mailan, haragiaren ingurun esate baterako, ez? Orduan, horrelakoak, eta beste toki batzutan adibidez, ari dira pentsatzen, gure zonaldean mendialdetik nator, barazkiekin arazoa handiak dauzkagu. Ez da toki bat barazkia era profesional batetan egitea oso erreza denak, klimatologikoki eta bere zailtasunak ditulako. Baina beharra dago, beharra dago, eta bai, elikadura maila, zonaldeko elikadura maila pentsatzen ari da, itxoin beharrean gazteren bat bere gisa astea hori ekoizten, beraiek izatea, mai honetatik dinamizatzea, igual lur batzuk hartuta,
jende gaztea hartuta, barazkiak ekoiztea, esate baterako, zonaldeko zaharretxetarako, edo eguneko etxetarako, edo eragile publikoen menpe dauden beste kolektibo batzuentzako ere, ez? Orduan, honek erakusten du tokiko udaletatik eta mankomunitatetatik eta horrela, zer egina badagoela baita ere. Eta manifestua ateratzen dutenetik, ezakit erantzunarik jaso duzu udaletatik eta gobernutik? Bueno, manifestuak esanen nuke hainbaten aldetik oso harrera ona izan duela, proposamen zehatzak egiten dielako, ez? Eta erakusten duelako, marko bat, etorkizunean, erabakiak nondik nora joan beharko luketen, ez? Orduan, udaletatik eta tokiko eragiletatik eta, batzuetatik binepin, harrera oso ona izan dut, eta jadanik batzuk ari dira bere, etxeko lanak egiten, nola baita ere esateko, ez? Nafar gobernuari dagokionez, urtarrila bukaeran, egon ginen departamentuarekin, Ayerdirekin konkretuki, konseilariarekin, eta aurkeztu genion, pixka bat zein zen manifestua eta zein zien gure aldarrikapen nagusik, eta orain ikusi egin beharko dugu. Hemen interes asko daude, esan behar du sektore honetan, interes oso desberdinek, ez? Oso daukagulako azken urtetan gainea sustatu da esportaziora begira sektore oso indartsu bat, eta aldiz tokiko elikadura sistema indartzera bideratutako ekoizpena ez da gehiegi lagundu. Orduan hor ikusi beharko da etorkizunean benetan apustu sendo bat egiten du Nafar gobernuak norabide horretan. Hori da guk eskatu nahi geniokena. Eta, egoera hau aldatzen ez bada, tokiko nekazaritza ustuzu bideratua dagoela desagertzera? Ni momentu honetan ikusten dut desagertzeko bidean daudela ez bakarrik eredu iraunkor batetan ari direnak, eta eskala txikian eta tokiko elikadura sistemai begira ari direna, baizik eta eredu intensibo industriala hartu zuten asko eta asko ere, datozen 10 urtetan desagertzeko arriskuan daude. Zailtasun ikaragarria eta dauzkatelako errentagarritasun aldetik. Eta erreleboa ikusten da, momentuz binipin, ez da jubilatzen ari den jende kopuru asko zera handigoa da, erreleboan sartzen ari den jende gaztearena baino. Helburuak ez gara betetzen ari, eta ikusten dugu progresiboki odolustutze prozesu bat dagoela. Horregatik, iruditzen zaigu oneri buelta emango baldin bat zaio, benetan buelta emanen zaiola, apustu, sendo eta irmo bat egiten baldin bada, eta plan ausartak egiten baldin badira. Eta toki guztietatik lagunduta. Gizarte guztitik eta erakunde guztietatik, hasi lokal mailatik, Nafar gobernuak, estatuak, zein Europak, guztiek egin beharko dituzte, neurriak hartu, hau gainbeheran ez dadin joan. Zerbait egin beharko da, ze bestela nondik jango dugun. Hori da kontua. Klaro, hor daude tentazioak. Gaur egun, sustatu denez, elikadura sistema globalizatu bat, hemen jaten den asko, kanpotik ekarritakoa da. Ta aldiz, hemen ekoizten den asko kanpora eramaten da. Zergatik, azkenen sistema global hori ez dugu kontrolatzen gu nekazariok edo konsumitzaileek edo herritarrak. Kontrolatzen dute inbertsorek, kontrolatzen dute 4 enpresa multinazionalek, arduratzen direnak erosketak egitez operadorak, ez? Mundu desberdinan erosten dituzte elikagaiak, ero ekartzen dituzte onera, azalera handiak erosten dituzte, zabaltzen dituzte, eta honen helburua da, alik eta merkeen erosi, alik eta garestien saltzeko, ez da? Eta horrekin bukatu egin behar da. Egin behar dira elikadura burujabetzan oinarritutako politikak.
bestela, daukagun arriskoa da, hemen nekazaritzarik gabe gelditzekoa, kanpotik ekartzen segitzekoa, eta horrek bakizu zer esan nahi du. Osea, espekulatzaileek nahi dutena espekulatu dezakete ja hemen inorrez dagoenean, edo badira baita ere elikadura sintetikoa sustatu nahi dutenak. Eta nola da posible, adibidez, Perutik etortzen diren tomateak, hori bidai luze hori egiten dutenak, eta hemen ekoizten direnak, baino merkeagoak izatea? Hasteko, hango ekoizpen kostuak askoz ere bajugoak direlako. Osea, hango soldatak eta hemengo soldatak ez dira berdinak, monetak ez dira berdinak. Osea, hemen eurotan ari gara, anariko dira, pesotan, edo ez dakitango txampona zein den, baino, eta kobratuko dute miseria bat gure hemengo mailarekin konparatuta, ez da? Eta gero, horretaz aparte, daude, normalen horrelako tokitan eredu industrialean aritzen dira, osea, enpresa handiak izaten dira han ekoizten ari direnak, kontratatzen dute bertako jendea oso merke pagatuta, eta gero medioambientalki ez dira zaintzen edozer botika eta edozer fitosanitario erabiltzen da, begiratu gabe, hemen dauden araudiak esate baterako, ez da. Horregatik ekartzen dituzte, volumena handitan ekoizten dute oso merke, eta horregatik ekartzen dira hain merke beste toki batzutatik. Eta, badagoen beste arazoetako bat, da, azkenean botatzen den elikagai kantitatea, ez? Nafarroan gutxi gora bera, zenbat elikagai botatzen dira egunean, hilean, ez dakit? Ni Nafarroko datuk ez ditut ezagutzen, baina bai mundu mailan esaten da botatzen dela 30%, gutxi gora bera. Eta Europan ere kopurua berdina da, eta pentsatzen dut hemen ere antzekoa izanen dela, ezta? Eta horren atzean dago, batetik dago azalera handietan eta horrelako tokietan, ez? Behin kaduzidade bat lortuta botatzen den jana, osea, pileka botatzen dela, baina gero dago baita ere etxeetan botatzen dena, osea, etxeetan zenbat aldiz esaten da, ez? Erosketa pila bat egiten da, eta askotan galdu egiten da, eta bota egiten da. Baina gertatzen da baita ere eskola jantokietan eta ere. Orain catering zerbitzuak sartuta daudela, askotan pasatzen da janari pila bat, baina pila bat zaborretara joaten dela. Orduan, hor egin beharra dago, eta gero badago baita ere, batzutan gertatzen da nekazariak ekoizten duela, ez? Eta etzaionez behar dena pagatzen, hori dena galtzen uzten dela, hori ere gertatzen da. Valentzian eta horrela gertatzen da tomatekin, eta tipularekin, eta naranjakin, eta gauza askorekin, ez? Orduan hor, arrazoi asko daude. Eta pentsatzen dugu, horrekin bukatzeko modu bat, izan daitekela hain zuzen ere tokiko elikadura sistemak eraikitzen joatea, eta ekoiztea behar dena, ez? Eta zirkuito laburroien bidez egitea banaketa neurtugu bat nola baitere esateko, ez? Horrek nik uste dut asko erreztuko lukela. Gaur egun daukagun elikadura eredua, den ezaugarrietako bat, hain zuzen ere, da zuk esan duzu derrotxe guzti hori. Eta zuk uste duzu, azkenean tokiko elikadura erosten badugu, azkenean prezioa igoko da, eta igual buru gehiagorekin erosiko dugula, eta azkenean janari gutxiago botako dugula. Ez dakit prezioa igoko litzatekeen zen kontun hartu, espekulazioa ere ikaragarria dagoela elikaduraren inguruan. Zu joaten zaren azalera hundira batetara eta erosten dituzunen elikagai asko, igual nekazariari miseria bat pagatu zaio, ez? Osea, uskeri bat, ez? Orduan espekulazio ikaragarria dago. Baina ikusten dut, bide laburrak landuko bagenitu, ezta?
hor espekulazioa murriztuko litzateke. Eta ez luke zergatik kontsumitzailearentzat garestigoa izan behar. Agian pixka bat, kalitatearekin ari garelako, ezta? Baina, zuk esan duzuna, agian baita ere sustatuko luke konsumo eredu arduratsugo bat. Agian jende pentsatuko luke bi aldiz bere aukerak egiterakoan, ezta? Hor, paradigma aldaketa denak egin beharra daukagu. Osea, kultura aldaketa bat behar dugu, guztion aldetik. Baita konsumitzailearen aldetik ere. Osea, konsumitzaileak ere bere aukerak egiterakoan igual gehiago pentsatu behar luke, kantitatean baino kalitatean, eta bere osasunean ere. Ez? Eta, zergatik uste duzu oraindik ez dagoela gai honen inguruko politikarik? Elikadura buru jabetzan oinarritutako politikak. Interes asko egon direlako. Behin eta berriz esaten ari ga, azken 30 urtetan, joan da liberalizatzen, merkatuak liberalizatu dira, desregularizatu dira, osea, izan du dira urteak, esate baterako esnen kasuan, kuotak zeuden. Etxaldek kuotak zeuzkaten, ezin zuten kuota hori baino gehiago ekoiztu, baina hori ere kendu zuten. Orduan, hor egonda batez ere kapitalak sustatuta, dirua manejatzen dutenak sustatuta, liberalizatze prozesu bat, ez? Eta araugabetze bat nola baitere, dena libre izatea, ez? Orduan, politikariak ere zer egin dute, pentsatu beharrean sektorearen edo herritarren onuran, utzi dira nola baitere, aritu dira eskutik interes ekonomiko hoiekin, ez da? Eta horrek ekarri gaituen tokira. Horregatik guk ikusten dugu, aldatuko baldin bada, aldatuko dela beitik, herritik, presio bat sortzen baldin bada. Herritar guztietatik. Bai konsumitzailearen aldetik eta baitaren nekazarien aldetik. Zertarako, politikariak presionatzeko benetan egin ditzaten gure onurarako diren politikak. Eta ez, interes ekonomiko jakin batzuen araberako politikak. Baina hori borrokatu egin beharko dugu guk herritarrak. Badirudi ja hasi dela borroka hori ez? Bai, nekazariak nik uste kokoteraino bukatu dutela eta kalera ateratzen hasi dira, eta sarre horren atzean, denetatik entzuten da, baina nagusiki dagoena da, esan dizudana. Politika guzti horien ondorioz, azken urtetan egin den horrengatik, gero eta nekezago zaio jenderi horretatik bizitzea. Eta, konsumitzailearen aldetik ere, nik uste gero eta kezka handiagoa badagoela, eta hor bai deia egiten diot konsumitzaileari, benetan arduraz jokatu dezan eta aliatua izan dedin norabide aldaketa honetan. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait utzi dugun, edo zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, nik uste du ja dana esana dagoela. Denak badugu zer aportatua gai honetan. Elikadura guztiak interpelatzen gaituelako. Orduan hor, bakoitzak bere tokitik eta bere eskura dagoen hori egiten baldin badu, ziurreon, hemendik 10 urtetara agian beste eszenario batetan egon gaitezkela, baina horrek eskatzen du konpromisoa. Eta hori da nik hemendik eskatzen diotana norbanakoei, kolektiboei, udalei, gobernuari eta guztiei. Gotzone, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta gai hau gurekin eta jendearekin partekatzeagatik, eta ea aldatzen den, azkenean, ez dakit norabidea. Hori da, agendan jarri behintzat egin da, orduan, ikusiko dugu. Ondo segi. Eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hego-haizea ibiliko da, baina oraindik ez du indar handirik izango, eta giro lehorra nagusituko da. Goizean goiz, barnealdean lainoa izango dugu, hotzarekin batera, batez ere Araba eta Nafarroan.
baina egunak aurrera egin ahala, epeltzera egingo du. Era horretan, gaurko maksimoak atzokoak baino altuagoak izango dira. Giro eguzkitsua gailenduko da, baina erdialdeko orduetan, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko dira. Ostegunean, hego haizea izango da protagonista. Zakar ibiliko da egun osoan, eta horren ondorioz Kantauri isurialdean temperatura igo egingo da. Beroenak 20 gradu ingurura iritsiko direlarik. Hegoaldean ez da temperaturaren igoerarik nabarituko, baina eguneko lehen orduak epelagoak izango dira, eta hortaz ez du izotzik egingo. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituz joango dira, eta baliteke egunaren amaieran euria egitea. Bustitzeko probabilitatea kostaldean txikiagoa izango da, eta Nafarroan aldiz euria ugariagoa izan daiteke. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Inigo Aranbururekin gaude, Nina filmaren aktoreetako bat dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo, zuek zer moduz? Oso ongi. Bueno, zu Nina filmaren aktoreetako bat zara, ezta? Baina ze beste aktore aurkituko ditugu film honetan? Bueno, protagonista Patricia López Arnaiz da, gero bero onduan Dario Grandinetti dago, eta gero Aina Picarello dago, Ramon Agirre, Neko Gutierrez, Daniel Vitale, bueno, aktore pila, Ramon Agirre esan dut ezta, bai, aktore pila ode hor, baina, bueno, protagonistak Patricia López Arnaiz eta Dario Grandinetti dira. Eta zein da zure papera film honetan? Bai, ni Blas naiz eta, bueno, protagonistaren txikitako laguna naiz. Patriziaren pertsonaia, Nina, 30 urte pasa ditu herritik kanpo eta orain bueltatzen da mendeku bila. Eta, bueno, herrira iristeakoan txikitako laguna aurkituko du, Blas aurkituko du. Eta, bueno, konexio berezi aukiko dute. Bueno, bai Nina eta bai Blas ez dira oso ondo egokitzen gizarte honetara eta orduan elkar topo egiten dutenean, aspaldiko oroitzapenak medio, konektatu egite dute eta elkar laguntzen dute. Eta nondik dator filma hau egiteko ideia? Hau Andrea Jaurrietaren ideia bada, zuzendariarena, eta ideia aukizun edo erabakizun pelikula hau egitea Nina antzezlena ikusterakoan. Madriden estrenatu zango egin dela ez dakit zenbat urte egia esan, eta, bueno, izugarri gustatu ditzaion antzezlana eta pentsatu zuen horren pelikula egin behar zala. Baina antzezlana eta pelikula ez da berdina, ez? Ze antzezlana gertatzen da gau bakar batean, eta ez dago mendekurik edo nola da? Bueno, mendekuarena beti hor gehatzen da, airean gehatzen da, baina bai. Antzezlan horretan oinarrituta dago, baina egia esan, antzokian espazio bakarra zan, hotela zan, eta batez ere Nina eta Blasen, Patrizia eta nire pertsonaien arteko elkarrizketa baten bitartez, historio osoa esplikatzen zan. Pelikulan berriz, bi pertsonaiek esplikatu beharrean, gertatzen dena ikusi egiten da beste pertsonaien bitartez. Eta nola izan zen grabaketa? Non egin zen, noiz? Grabaketa hoen dela urtebete egin genuen, maiatzan eta ekainan 6 astez egon ginen, Mundakan eta Bermeon batez ere, Amorebietan ere egon ginen, baina batez ere Mundakan geneukan kanpamento base edo, eta hortik mugitzen ginen, baina bai, musikan ere egon ginen, Bermeo, baina batez ere Mundakan 6 astez, iazko maiatza ekainan artean. Ze bi herrietan grabatu zen, filman gertatzen den herria ez da berez existitzen, ez? Ez, herria
Oain, Arteire deitzen da herria, Arteire. Eta ez da existitzen. Eta gaina guk esaten genuen bezala pixkat, zan nun dago herria, pixkat nowhere, ez dago inun, porque ez da leku konkretu bat. Badaude, Andrea Naparra da, eta Naparroko kulturako osagai asko ditu, baina gero ikusten da Euskal Herriko, Bizkaiko kosta, eta ordun hor dago guk esaten genuen bezala, nik esaten nion brometan, hau gertatzen zala Nafarroako kostaldean. Ez broma hori egiten genuen, porque gauza desberdinak nahastu egiten dira. Eta nondik dator izena? Asmatu egin du edo... Nina? Ez, Arteire, herri horren izena. Bai, harrapatu nauzu, porque egia esan ez nion galdetu eta ez dakit nondik atera duen. Uste, zeukala, zentzua, baina egia esan ez nindizut esan, barkatu. Eta kolaboraziorik eginda filma aurrera atera alizateko? Kolaborazioa, bai, baina zentzu hortan egia esan, barkatuko jaztu, baina, karo, ja mundu hortan sartzeko, gehiago beharko genuke hemen ekoizle bat egotea, baina bai, pelikulazten denean hori agertzen dian logo pila, Eusko Jaurlaritza, ETV, Movistar, Movistar ez, Filmin, HBO, karo, pila, baina egia esan ni ez naiz pertsona hortaz hitz egiteko. Eta zuretzako aktore moduan zer izan da zailena edo erronkarik potoloena? Erronka potentea da ja, erronka beti da, edozin pertsona ja erronka berriak jartze dizkizu, baina, nahiago dut esan, Patriziakin lan egiteak pila lagundu zidala erronka hortan, ez? Nik masterclass bat egin dut bere onduan, ja hasi ginenean ensaiotan eta bakarrik ikusten nola jartzen dan bea emozioan, nola lantzen du, porque gaina bea oso eskuzabala da eta lan egiten duen bitartean hitz egiten du, ez du ezer gordetzen, ez? Orduan, ikuste duzu bere prozesua nolakoa dan, eta zentzu hortan nik pila ikasi dut. Orduan, erronka egon da, baina bere onduan erresa egin zait, edo berari esker, nahiko erresa egin zait. Berarekin aurretik lan egin duzu, noizbait? Bai, gauza txikiagotan, baina bai, egia esan, bai, batez ere orain dela gutxi Movistarren egintzan serie baten gointziditu genuen, behazan kapitulo atal horretako protagonista eta ni paper txiki bat neukan, eta aurretik ere beste zerbaitetan gointziditu genuen. Orduan horrek ere lagundu zuen, porque, lagunak ginen, edo ezagunak ginen, orain aldiz lagunak gea, eta horrek beti laguntzen du, ja lan egitea zoazenean, pertsona ezagutzeak laguntzen du. Eta egia esan, pelikula honetan erlazio izugarria, pertsonaiek erlazio izugarria dakate, txikitatik ezagutzen dira, eta akordatzen naiz, ensaiotan hasi ginenean, behin eskatu niola, hori nahi nula berarekin, bueltatxo bat eman edo kafe bat hartu pixkat gehiago ezagutzeko, ez? Ezagutzen ginen, baina, gehiago konektatzeko eta horrek ere lagundu zigun. Zeintzuk dira film honetatik eramaten dituzun ikasketa pertsonalak? Uste desiente diala, nik uste gauza asko ikasi ditu dala. Batez ere geratuko naiz hori, Patriziaren lan egiteko moduakin, horrekin, eta baita ere bere izaerakin, ze apaladean, ze gertutasuna berarekin, oso neska jatorra eta erresa da, eta gero, hori, kaletik zoazenean berakin, askotan zaila da, ze jendeak gelditu egiten du, baina bera oso pertsona erresa da, eta hori ikustea asko gustatu zait, bai. Zein da film honen helburua edo zer da transmititu nahi den mezua? Nik uste dut zentzu hortan filma nahiko beharrezkoa zala,
eta ez dut gaian gehiegi sartu nahi spoilerrik ez egiteko, baina bai esan daiteke beharrezkoa zala eta pentsatzen guztien zaituela. Porque, bueno, ez da gauza tipikotan sartzen, baina bai derrepente uste dizkizula hor galdera batzuk, ez da bai darako ematen duna, ez? Osa, ikusi dezakezu pelikula eta gero ardotxo bat hartu edo kafetxo bat hartu eta pelikula komentatu, ze gauza asko daude hor, bueno, hausnartzeko. Lehen aipatuzu, zure pertsonaia norden eta pixka bat hori filmari buruz, baina egin dezakezu sinopsi bat, mesedez? Bai. Bueno, gehiegi esan gabe, baina esango nuke, esan daiteke, Nina 30 urte ondoren herrira bueltatzen dela, mendeku bila, hori da importantena. Eta ze gertatzen da, mendekua azkenean iristen da indar askokin, eta, hortara jartzen da, baina, herrian bertan da hola, eta Blasekin konektatu egiten dunean, eta herriko kaleak, eta herriko giroa ikusten duenean berriz, berpentsatuko du, mendekua irtera bakarra dan, edo ez, orduan, hor gehatzen da pixkata airean, ja bakoitzak erabaki berdina hausnartzeko behintzat. Eta, orain, Malagako zinemaldiko sail ofiziala izaten ari da, ezta? Uste dut, martxoaren 1-10. Eta, bertan parte hartuko du film hau, ez? Ja estrenatu da, astelehenean estrenatu zen, zinemaldian, Malagako zinemaldian, martxoaren 4 izan zen. Eta egia esan oso pozik gaudez, oso harrera polita izan du, bai prentsaren aldetik eta bai ikuslegoaren aldetik jendea oso pozik dago eta gu haindik gehiago, ez? Porque, gu oso harro geunden pelikulakin eta, uste dugu oso pelikula polita eta beharrezkoa eta ona dala, baina gero ja ikuste zunean, prentsan eta jendearen, beraien iritziak entzute dituzunean oso pozik gehatzen zea. Estrenatu zenetik 2 egun pasa dira, baina zer nolako harrera jasotzen ari zarete jendearen rekiko edo? Esate dizuana, prentsan kritikak atea dira eta, harrituta ez dut esango, baina egia esan oso pozik esate dituzten gauzekin, eta gero publikoren aldetik, hori Instagramez eta jende jartze ditun gauzak, eta irakurtze ditugun gauza guztiak oso politia dira, eta gero baita ere zuzenean, lagun batzuk pelikula ikusi dute, eta orduan WhatsAppen jasotze dituzu iritziak, eta zentzu hortan iritzi guztiak oso politak izan dira. Zorionak egindako lanarengatik. Eta ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait utzi dugun? Bakarrik esan, ez dakit esan dezu, nagian esan dezu, baina zinemaretotan maiatzaren 10 estrenatuko dela. Orduan, adi egon, eta, ez da beharrezkoa, porque momentu iristen denean, sare sozialetan eta esango dugu, eta gogoraziko dizuegu zinematara joan behar ez dutela nina ikustea. Hemendik gonbidapena egiten dugu, maiatzaren 10 jendea hurbiltzeko eta filma ikusteko. Eta zuri, eskerrak ematea gurekin hitz egitera etortzeagatik. Ondo, eskerrik asko zuei, plazar bat izan da. Ondo segi, agur. Eskerrik asko, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar, osteguna, itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan,
jakina, Eta argiaren fakturan aurreztea. eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.